Arro herri korrika, bagara, arro herri korrika, arro herri korrika. Bueno, egia esan, arro nago. Hor partizipatu izan hasiera-hasieratikan. Eta, bueno, suposatzen du, Euskaran alde dagoen jende guztiarekin alkar bizitze hori, zer egun horiek. Eguna, 15 aldi hori izaten da oso potentea. Eta Euskaran aldeko oihu erakargarri bat, ezta? Bai, behar zuen eta behar ere, bai. Nik gogoratzen du baina lehenengo korrika horretan jarri zidatela Bilboko pendiza handienean, itzotzen, hor San Antonetikan Santutxuko hori horita kristona esan zen. Esan aliatu ginen ja eberetz izango hori bezala zehatu zen, ezta? Aliatu ginen jendetza izugarria eta jendeak oso ondo erantzun zuen aurrenengo korrikatikan erantzuna esan den bikaina. Eta gero ikusi zen gaina atzean dagoen lan hori ere izugarria dela. Hor egiten den lan hori, nik ezagutzen dut jendea hor ibiltzen dena, eta hasiera-hasieratik ibiltzen dena, eta hori daukate, maitasun bat euskarari, maitasun izugarria erakusten dute, eta morala, korrika egiten da, ze egoeretan egiten den, esatu egin behar da, ezta. Aldi bat biltzen duena jendea danak horren inguruan, eta horrek euskarak behar du hori, eta ziurenik gaina bihar izango du ere, etorkizunerako. Eta hor mugimendu oso polita eta herrikoia eta euskal zalea zehatzen da, lortzen da, eta hori nik uste dute oso barro-barroan aliatzen den zerbait dela, ezta? Bizitzen dugu egoerari politena, baina lana egiteko eta jarraitzeko eta horrei antolatzeko eta egoaldi txarrak eta kauboak eta hor korrikan ibiltzeko eta hori da, kriston meritua duen zerbait. Eta gainakoenetikan fizikoki egon behar duena ondo hor ibiltzen den jendea egon behar du forma honean, pixka bat da hori, eberesti jotzea modu da, nolabait, jende askorentzako, jende asko gultzen dena ere ez dago ohituta korrika egitera, eta baina hor bultzada horrek baramaten dio korrika egitera, adin guztietako jendea biltzen da, beste gauza bat oso importantea, hasi muetxetik eta familia osoak eta aitona monak ere bai, eta horrek simbolismo izugarria du. Sortzen dan multzo hori eta lagun asko egiten dira. Eta debutatzen dutenak normalean herriketan egoten dira berriro ere noiz da korrika, galdezka eta Eta auki dugun egoera honekin, pandemia honekin eta ikusten dut jendea ere herrikitan dagoela berriro ere danak inungo stop hori gabe biltzeko eta aurrera eramateko euskarak bihalduen bultzada hori emateko.